hasten denean, urrunean. Postoak erortzen begiratzea, igande euritsuak udazkenean, leioan jarrita gela barruan. Gogoko dute lurrak neguan, erakin dakarren lasaitasuna, denborak gelditu balitz bezala. Eta zo, beti pentsatzen zaio, postoen erotzean, loretan, benetan, izarren mintzatzean, euritan tabakoitzean, benetan. Orduak pasatu gora begira, odeien itxurak ulertu nahian, guztiek daukate zer esanen bat. Bilatzen bada, begiak itxitan non nahi ezan da, egunak emango nituzke ala, haizea